Entzutea bai, gustatzen zait, baina Entzun gure beste, benetan bez, roka mundu handia da. Roka, hori, gitarra eskuartean eduki eta erotzeko momentu bat edo, ez dakit. Ez dakit, beti erlazionatu egin da roka amorruarekin, ez? Edo, eta ez nago oso ados horrekin. Roka adierazteko, sentimentu batzuk adierazteko estilo bada, zuzen ere, nire ustez. Nik uste dut rock hitza niretzat burura etortzen zaidan lehenengo hitza da Elvis Presley. 15, 16, 17 urte nituenean, larun batero joaten ginen klub batera, eta gaua gaua ez, garaian hartan, bederatzitatik 11-12 arte pasatzen genuen, roka baina atopea, volumena sinekoa entzuten eta dantzatzen. Alaitasuna, oiukak, festa, ondo pasatzea. Rocken baruan ere hard rock den, punk den, eta beste mota bat den, eta ez dute esango osoa gustura zaidanik, baina batzuk bai gustatzen zait. Bizi mota bat da. Gure garaiko musika izan zen. Nik rock talde baten jotzen dut. Gaztetan, gitarra hartu eta beste kanta musika mota batzuen artean roka ere jotzen nuen tarteka, baina ez nau sekulan bete. Nik ez nuke esango rock musika, baizik eta musika da airean, niretzat, haizea. Batzuetan musika baino zarata iruditzen zait. Eta etxera joaten nintzenean, oean etzanda, sentitzen nuen oraindik taupadak. Bum, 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 bai gorputzean eta bai belarrietan.